Jesus! Non? Nu dago aparizioa. Hemen degoen? Ama Virgina, ematezu? Bai, gozaltzen. Bai, abetxu. Bueno, zure izena? David Marinelarena. Osondo, ni Miren Nogales. Eta gozaltzen esan diazu zaudela? Bai, zutik gozaltzen dut bestela lokartzen naiz, eta... Barkatu. Zutik gozaltzezu lokartu itezealako bestela? Bai, bestela, bai. Gozaldu, orduan eserita, lo hartzezu? Bai, hola, orduan... Loik ezartzeko, zutik gozaltzezu? Bai, hola. Momentuz ez tezu zutik lo hartzen, ez da? Ez, momentuz ez. Eta zer den itezu lana, ba? Behi esne ditugu, behiak ere izten ditugu, eta kartzen dut ekuilutik, eta gozaltzen dut. Claro! Probatu nahi duzu? Ba, ez dut ez etzik esango. Bai. Gozaldu gabe naota. Bale, primera. Ez, orain ekarriko dut kakilloa. Bai. Ez, honekin, hartu behar duzu. Bale, usaintzen nahi nintzen bakarrik. Hemen duzu esnea. Hor dago esnea? Bai. Bueno, primera. Bale, eta esnea harteko? Ba, hartu, katillokin. Nola hartu katillokin? Pues, sartu eta hartu. Barrura sartu. Bai, lasai. Nahi duzuna? Ahí ba. Pues orain, hartu behar dugu. Katilloa, noiz Txain, gauza bat ingo dugu. Nik hartukoet. Bai, lasai. Bitxu, lasai bezua gora jo. Bai. Eta guai, venga. Arrantza pizkat ingo dugu. Bai. Listo. Hartu, lasai. Hemenak hau gozaia. Zenbat nahi duzu? Nahi duzu, ez? Zuk botatzezuna, bai. Zenba botatzea duzu. Hola. Pazientzekin, Bai, zeba? Bueltasko? Bueltasko? Eta eman da. Bai. Itxula hartzen ari da, Bai, itxula hartzen. Bai, zuk uste? Bai. Mira. Nik ez diot itxula hartzen. Bueno, gustatzen bazaizu brumoekin eta, berdin da. Bai, horregatik egitu. Bai. Oso ona, bai. Hola gozaltzea egunero, plazer bada, Bai, niretako bai, hori da. Garrantzitsua, esnia, kakao eunokeon eta zutik gozaltzea. Bai. Hoi da, sekretua. Eta hemen bizizia? Bai, da gure etxea, bai. Haundia. Bai, garbitzeko gehiagi. Bai. Nik lan egin behar dut, Torri nahi duzu nirekin edo... Lanera? Bai, mobil hartu behar dut. Bale, oso ondo. Nik txamarra hartuko dut. Bai. Oen lanea. Oso ondo. Bueno, guatzen. Oi ba, hau da zure mobila? Bai, hau da. Ua, Jesus, baina ze mobil da? Tapa? Hautxiezina da. Hautxiezina? Bai. Esango nuke? Bai. Espazioa bialtzeko moguan da, ba? Ba, apurtzen ditu mobil pila lanean eta traktor azpian, igual batzutan. Baina pila bat zenba da? Pues 6 edo 8 mobil bi urtetan gutxi gora bera. Bai, pila bat da. Eta hau, zer da, gogorragoa? Puskaezina da. Puskaezina? Bai. Traktor azpian jartzen badugu, ikusiko dugu, zer gertatzen den. Traktore azpian jarri nahi duzu mobila? Tori, probatuko da. Bai. Dugu froga, Ala baldiman nik eros ingoet. Pasako dugu traktorekin, bale? Hala, venga. Ai, ama! Korre! David, ez tezura ikusi zer gertatu da. Pues orain, 7 edo 9. Etxean fijoa izango zu, ezta? Bai, badaukat. Horrekin moldatzen naiz, apurtzen denean bestea. Orduan badakizue, norbait eta bizi deitu berbadio, hemendik aurrera, etxeko telefonora ditu.